Kaixo, hiltzeari buruzko elkarrizketa bilera hori eginda gero, otu zait hau egitea. Eta egin dut hemen eskema bat, eta adierazpen batzuk ingo ditut. Baliagarri zaizkion batei, niretzako baliagarri dira. Jaio, bizi eta hil egiten dira. Hau da egi bat, baina egi hori bizi garelako dakigu. Gu dakigune da bakoitzek jarri pentsatzen, jarri ikusten eta bizi naiz. Bizi dira. Jaio ginela esan egin ziguten. Hau besteak jaiotzege. Gu ez gara akordatzen jaiotzege. Eta bapatien konturatzea bizi garela, jabetzen jutegea, geure ingurugukin, eta geure hortatiken, baitere ikuste dugu hil egiten direla, besteak hiltzen direla, eta gu gaude geure sendilen, geure gorputzekin aurkitzegea, hemen geu, jartzen den gorputza, guzti hau bizi deu goguen. Gure goguen bizi deu, bizi garela, geure gorputze, eta bizi garen hortan, gure inguru guztile, geu. Hor, gu eta guztile sartuko nuke. Bizipen guztile hemen ematen die. Eta gure goguen, eta goguen bidez, ikusten ditugu edo bizi ditugu gauze guztiek. Gogo horren nausite neu naiz. Neu hori zeu gea gure gogoen agertzen diren gauze guztien esango nuke ikuslea edo jabea. Jabea ere bai, jabea izenin berbintzen. Kontu honetan, biziko kontu hauetan, aurrera guzela bizitzen, konturatzen joan gintezke gauza askotaz, azken bizipen ari horiek, ez? Bizigan horretzen, eta gure bizipen horrek buruz. Dana gogun bizi dugu, eta gogun bizi ditugu, eta egiten ditugu usteak alde batetik, eta uste horietatik egin dizazkegu epai batzuk. Eozerri buruz, hiltzi buruz, epai bat egiten baldin badet, sinismen bat sortuko zat, hiltzi buruz. Sinismen horrekin biziko naiz ni egunerokuen. Eta denbora kontuen sartuko naiz. Alegile, naiz de sartzen dira epe baten, epaile egite ditu sartu epe batzutan, sinismen horien arabera, eta orduan baldintza, honek guztion sortzen ditu baldintzak, eta orduan bizikea baldintza haute. Benetan bizi garela, bakarrik bizi deu, eta bizipen, neu, honek, zeuk, bizi dezu zure goguen agertzen direnak. Eta hortako daude sortuak, baina epai guzti hauek jasotzen ditugu geure hartin, eta horrek baldintzatzen dizku, eta ero baldintzatu bizikea bizitzen. Orduan, joera batzu baude zaitu berrekuek, bizitzeko bizi bertan moguen. Hau religioek eta gauza askorek esan dituen kontu guzti horiek horretaz itxiten dute. Gero galdu itegela bidin, eta beste kontu batzuen ahaztegela, horiek epailek eta guzti, eta hori itxerie kontua. Baina, nik baina gertukoet, neu ontatik, nire goguen buru jabetza baten, zer zaitu behar dituten. Neu honek arreti zaitu behar du. Arretia, zerta arreta.
arreta hemen eta orain gertatzen ari da nahi. Batzien hemen eta orain dagoen kontuetaz jakin hori dira aurrenak. Guzti hauek denbora ematen ditu guztiek eta epaileek eta udanak. Eta hori ez die inoiz egoten hemen eta orain. Hauek hemen eta orain sartzen dienien, haigia, geure goguen pizten dien pentsamentukin ikusten hemen eta orain gertatzen nahi dana. Eta hori da akatza. Hemen eta orain arreta, hemen eta orain. Eta baita arretik gero gorputzei. Zergatik, hemen eta orain gorputze behar dagoelako, eta gorputzen nola da keun jakinen berdu sentitzen. Ez nahazteko pentsatzen hain naizenakin. Pentsatzen hain naizena da azkena. Guztiek itia azkeu, horretik gari berdin. Oso ondo guztiek itia jaiotzi buruz eta hitzi buruz, baina jakin guztiek gila. Epai bihurtzen malin maia, sinesmen izartzen magea, eta edo denbora kontu da gaizkirotie. Eta sufrimentuek, honez sortzen ditu sufrimentuek. Eta hemen eta orainea biziz, gorputze sentituz, arretaz, horrek jarrera bat sortzen du. Jarrera hori da bizien ganako emana. Ze emaneak bizien ganako. Bizile beha emana da guri, guk ez du sortu bizile, eta guk hauek zaituz, eta benetan gure izaeran egon da, hortako sortu baigea, izaera bizita, eta ez nire pentsamentukin izaera hori aldatzi nahi gen ibiltziek, horrek ematen digu gu sortutu gauden emaitzie gaur egun esango duke. Baina berez da hasieratik geure esku deguna da zoriona. Kontua hoxen nahi nun agertzie eta baleagarri balima zaizua, oso ondo.